Buruak badakar omen superbibentziarako mekanismo bat. Baina ez du gomendagarri bezala proposatu nahi. Ez bizitzaren momentu honetan. Zauriak engainatu egiten baitu. Ez baita ohera bat itxia. Urteak eta urteak irenzten ditu. Ta are gogorra bazirudien, hau are gehiago da, mugen erakusle. Agian berritasunagatik ere, ezaugarri ezberdineko buruketa. Sentitu nahi nuke hau ez den ura, baina hau da eta ez ura, adierazi beharrekoa. Hau da eta ez ura, nire igaro bidea, hemen desagertuko den